Bueno, ahí va. Ama, zer dugu afaltzeko gaur? Baratzuri sopie. Berriz? Eki, gure afaltzezu ama afaltzeko. Iguala, eski. Ba, gero azken bat hartute listo. Bueno, bani, izan goziak egiten, Mireia jango nuke, baina. Ba, joan ba, sopie. Hala. Bueno, zer mauz mira, Ba, beti bezala. zu mama lan. Bai, beti bezala, lan da nien, zure txin. Eske, bosten behala bakin. Ze panorama. Lan asko maila du, ba. Lana? Bueno. Zer emango jo lana? Nahi opaki. Lana? Lasai, ama. Bai, Laizte emantzipauko gara da. Bai, baina espalzuko gara desiatzen nago. Ikusi duzu. Ama, hemetik urte betean etxetik kanpoa. Seguro. Ba, Da, pire, ingo pire. Firma guantxe bertan. Ba, firmako dugu, ilarri. Kontratu behar ama. Segi, hala. Udense, zeu zerateko? A ver. Ardua ekarri Ardu, Ardue? Eso. Debekatua dago. Nik ez da oso. Azpeitin ezten, eh? Ba, eres. Hala. Hori, Gerrik ez da, ama. Ama, zorratik. zer dugu gaur afaltzeko? Baratzuri sopie. Berriz! Baina baka izu zemat urte arrazkiu batzu zopi Bizi oso egia jaten hori. Lepsket buruko mini jartzi bat izopien. Ba, gero aspirina bat hartute, listo. Tani batzu pekin behitu donak dira, zaten tripi. Ba, bakizte zein berrezuten. Ospa. Ospa, inbergentu lanta, baina, ama. Nahi bai, baino ezin. Ama urte ezin da. Joder. Ez da lanik, ez da Baina, Ez da zerre. gure gile arti bizizea. Bai, baina lana mate zute Bai, zuen. Lana lana ondike, ontzima, bai, ni nekauten hau. Kariño ere bai, Ni eh? sartuta, bai, baina Kompensatzeko, nekauten honi. Bai. bezarkada hundi bat. Ama gure amatxe bezarkala hundi bat. Azpeka, Miriña. Zer izatea beste papeleo gintzuek? Zean egian, ba, otabar urtente ezingo dut atxetik aldein. Eta adin horrekin, ba, zuerti da limako. Bai, eta zuerti eukiarren, arrokailu xistrin batea jako geha. Eta hori, lana topatzea. Bueno, bale, ze jarri zatea pentsatzen danok. Bueno, bai izan nik ez diat inoiz hori pentsau, baina hori zein dut hau. Egon, zainik gaitu dira tondala gutxi etxe bizitza alternatibo eskaintzen proiektu bat jarri debela martxan, o Bai, nola dek, bizi dinamika, o... Ah. Zia, enok oso dentera, baina... Eta ez dakit dut baina udaletxeko laguntzak eskaintzen omen ditu alkilera eta lokailue ordaintzeko. Eta bastante ondo omen daude. Hori ideia hona. Bizi dinamika asunto hori guztazite. Zala egizero da. Esan, juna eta galde hongienok eta zertaz enteratzen. Hoxe berdiak, banitxik galdetzea bet ze asunto daka. Gero, konta bordia, Bai, gero. Itzingo hau. Ba, gaur hemen dazkeu, bizi dinamika berriko bikide. Esplika gure ikuslegoei zertaz dikoen bizi dinamika. Ba, laur esan da, bizi dinamika da udalera ekinik hartu eta behaiek etxebizitza ez zela egokitzeko helburu dauken dinamikia. Zeatik sortu dezute, zen necesidade ikuste dituzue bizi dinamika olako talde bat sortzeko? Batetik uste dugu, Azpeitiko gaztien bizi baldintza behaiek eskaztu indela azken urtietan, eta hori aurre emateko, hori buelti emateko aukeretakoa dela etxebizitza arluen alternatibak sortzia. Azken bati hemen etxebizitza arluen duin bizi ezkeo, beste arluetan ere, pixket,
beste aukera batzuk aurrera atatzeko aukerik nola. Eta bizi dinamikak ze proposatzen du bizi baldintza horiek hobetzeko? Bueno, azken batean, gaur egun emantzipazio eskubidek ez da gaztiek, eta behin emantzipazio ezkeo, ehundoko karrie suposatzen horri gaztiei, lana ite baldin hori nahiko zaila dola, lan horren ehuneko handi bat etxe bizitzei ordaintzea eman beharko luke, horren behin ja etxe bizitzi pagu berrik ez baldin bakezu, eta horren kostuek asko murrizte baldin baiz, lehen esan bezala, bizi baldintza duin batzutan bizitzeko aukeri emango luke. Animatzea zuek gazte jendige emantzipatzea. Bai, bizi eredu beharrezko dira. Eta azkenin alternatibak martxan jartzio posible dela erakusti baita. Betiko ereduek ez zatu harren, beste zea, beste alternatiba. Zozo zatina zute, ikusleguei... Animatzeko. Da ontxe hasi berri da. Eta lan asko da olaiteko. Eskerrik asko. Eta informazio eta estadistika jakiti ondoziok. Nire ustez jakin berko genian benetako gaztien egoeri ezin den Azpeitin. Guazen ba? Guazen. Ikusi! Aquí etorri, Bai! Atzaldeo, Felipe. Atzaldeo pareja. Zenbat urte azketu? Ni gaztio, eta 7 urte. Eta nun bizizia? Santillo kalien. Bakarrik, gurazukin... Ez bakarrik. Eta zema denbora, Felipe, ja bakarri bizizala. 3 bat urte. Zenbat urte azkezu? Otabi. Eta ze plan dauzkezu, osea, etxin bizizea, o... Bai, hombre. Nun biziko naiz, etxin, bai. Etxin, da... Hondik ikisten ontxe bukatzen nahi naiz. Bueno, nahiten egiten bukatzen nahi naiz, da... Hoxe, uderan lan pixketin, da... Da ez daketa asmo etxetik aldeitu. Nahiko nun, baina oso beltza ikustet. Niko tala urte dauzkat. Eta bost. Ni ota bat. Eta zazpi? Ni ota bost. Bueno, zuen nun biziziate. Dago, ben loiolako estazioa. Bai, loiolako estazio zara zana, trenan estazioa. Otamar urten utze egon da. Berrogei. Osko, zemat? Trenak endu zemenetik, da... Hori, bozkotea zartu ginean, baina la urte terdia, eta... Nuntxe bizira, eta... Azko iroti espero du. Malek ez ematrita azkezu? Ota 8 nik. Eta 8 eta non bizizea, nola bizizea zu? Momentu honetan bizina ez beste bi lagunekin, alkilerrian, hemen Azpeitin. Eta zerrek zehatu zuen, zuk pauso hori ematie bakarrik bizitzeko, ez? Bueno, aukerien auken lanata sortu zitzetan, aukerien auken, da, beharra sentitzen nuen gurasukin da ondo neguen, baina, beste esperientzi bat, o beste era batea, kanpune denbora desentei nuen, orduan, pisket gogorra izentza baita etxea bueltatzia, eta orduan zen, aukeria aprobetxako. Laguntzako jasotzea dituzu. Bai, udaletxieko diru laguntza jasotzea ditu. Eta ze suposatzu olako laguntzako jasotzea? Kriston aldie da, porque azkenien da zure alkilerran eguneko 50 ematen izue behaiek. Orduan, urte osoako lehen pagatzen zenunan, erdileak egoen guk pagatzeko, orduan, kriston aldie. Jornal minimo bat, tea ez galako aiatzen. Orduan, gaur egungo minimoa justu aiatzen galako, 1000 euro ere igual ez galako aiatzen batzutan, orduan horreatiken jasotzea diru laguntza hauek, baina jornal normala, entre komillas daken jende hori, igual pasaitea. Eta gehiago da, nire ustez diru laguntza hauek gehiago zoden behituta binaka bizizin jendintzako, o bakarri bizitzan jendintzako, baina adibidez, 3 bizizin neako, gu entzen nahiko justu ibili ginen. Eta pentsa aldezu udaletxik emateitun laguntzak hori, plantea aldezu horiek eskatzie? Bai, planteaet. Arriskatzie esatean? Bai, arriskatzi baina gero emate beno ez, da gaina laguntza horiekin, ekiston laguntzia azkenin, baina gero baita lanatopa, ez da hori bakarri. Hoendik naiz hazini lanbile hola, baina bakit ez dutela topako, ez dakit, mentalizautu ez lana, ez dakit. Zeratik etorri zineten hola? Alde batetik, aukenun gogoia, geure gurasun etxetatik erten da beste erabatea bizitzen azteko. Eta ikuste genuen etxe hutzek, desente etxe hutz zeudela herrien, orduan talde bat junta ginen, eta pixkanaka juminen tanteatzen abertze
ze posibilidade zeuden. Azkenik urtebete pasa gero hitz egiten, nola eman hau dan aurrea. Uste, hola izan dela okupazio prozesu, ez da, ikan luze egin altzan, baina kristona, orduan, ja, betare gauzak nolain asko entera ginen, okupazio bulego bukin informazio eskura genuen, azkenien jakiteko baita ere, igual legaletiken, o ze reperkusio bizitzeken, hemen eotiko gauzak ondoekin egin betzen. Ni adibidez, parasitoa konsideratzen nahi, en plan, oindik gurasu bat dependitzen eta zeba, ez da olako medioi da, jende asko laxe gaude, baina ez da olako nahi. Ezin dalako... Pare bat urtetan zukuztezu egoera hau aldako alao? Nik uste, ez dakit pare bat urtea, baina, bueno, azkenin ezin baldin badeu hipoteka baten sartu, ezin baldin badeu etxe bat erosi, hor guk aldaketa bat inberko deula. Eta horrek ezin digula mugau ez dara etxin sartute egotea gurasuekin bizitzen edo... Kontziente gara, garai baten igual, okupazio zarna beste era batea ikuste zara, oin bai beharrak, oin bai realidade, beste aurpe batera utzi gula baita realidadina, ez? Anun da, eskubi etxe bizitzina, eta anun jendik etxiek ukitzeko eskubidea, orduan. Bueno, azparetia genuen bai, ez da, etxeak jenderi gabe eta jendeak etxeri gabe, asko esatean ez aldile, baina, bueno, bai, horren parte jende asko bitula hori bat bereiak gaur egun uste, eta ez dara garai baten bezala nahi bitzen, eta, bueno, beste aldien, gure aktitudik, gure konportamenduke ez dura, ez dara, igual jendik ukitziaken itxura horregin, bueno, gu lanea etorri gara, eraikin honi bizile ematea zentzu baten, da, bueno, prozesu hortan jendik nahiko ondo hartu. Arritu da, ze babes jaso duen behintzatula, ez dakit, igual ondoritu ditzaion ez da sartuko izaten, baina behintzat interesa erakutsi duenak, hau indezu dezuek, hau ez date, eta normalak jendik nahiko apoio edo ondoritu zaio da babesa eman dio ekintziei. Zer hartzik hemen? Enplegua 2 punto. Eskaz, Utzitzak papel zarrak, eta ondo zeo gaztin egore ikusti baina nik guztua bangonean kanpokuek ze ikuspegizak gai honekin, ez? Kaleko jendik? Kaleko jendik ze nola ikustezkik gazte hauek, gazte hauen arazo hau. Guazen jo kalea, orduan? Bai! Oso ondo, hemen egia emantzipazioei buruz galdera batzuk eta egiten eta inportaz pasatzue erantzun galdera batzui, bale? A ber, Zuek zenbat urtean aldeintzen duten etxetik egin? Ni behinez. Etxeaz kondo nitzen da etxe. Nik 21 urtegin. 21 urtegin aldeinan nik etxetik egin. Amak eta batzaukean pixo zahar bat eta are berritu genian da. 21 urtegin. Odun alde hortatik egin. Errestasun? Bai, hombre, bai. Diferentzia handi jetzeu bai. Alde hortatik egin bai. Nik ordi aldan askarren aldeitzeko asmoak. Aldan askarren amaz ezateu? Bai. Bueno, ez dit ezetzik esaten. Azpalditik ja inaiz esaten. Nio eta 3 urteko. Eta 3 urteko ja, txetik aldein da. Nik 17 urtekin. 17 urtekin? Zer dintzen du laneako? Bai. Ota 6 urtekin. Ota 6 urtekin? Bai. Ja, karreri egin de, o lanea, o... Bai, karreri egin de, eta lanin kanpu jardutenean, da orduan bonitxean arrasatea, temporada baten bizitza. Dizti, azmoi baina. Ama egin ondo bizin hau eta... Anaia, aldein nion txe baina, Azmoik ez dagoek elako, o ezin dekelako? Zoi baina lanipetan txo eta... Garai bai, garai txeti alditu hori eta... Eta, mezazpi urtea, Zazpi da dute? Ni mezazpi, Gure da dikin orduan. Aldabitu kontuek. Emanzipauta, Ja, emanzipauta, Zer iruditzen zaik, oin lehenuo beranduo jute ditu gela? Oin jendiek zeuru beranduo, hombre. Jendik, gero eta beranduo. Hombre, ni usteat bai jendik lana topatzo zaitasun gehiago zauzke, eta gero etxe bat erosteago momentuen etxin dauden preziluk. Bai, igual lehenu aldeite zeben, zein diru aldetiken eta problema gehiago de alde hortatiken, baina... Diru problemak? Bai. Olanik, Bere da dekin. Horatik da eritxindana. Lanik ez da eta orduan... Ez da diruek? Bai. Karo. Diru iztalako? Diru iztalako. Zatik ez da diri. Lanik jaluzite. Lanik jaluzite. Batez. Ustea doinen leheno bezala aldanien. Aldanien. Aldanien jendiek aldu nahi teula, baina leheno... Diru gehiago egitzen ziren pontxikuen, lehenu astituela olanin, eta diru berdik azkenin, emantzipatzeko, eta gaur egunin behan du zio dirue, behan du emantzipatzen jendia. Baina hain itxik ez daukelako da, bueno. Orduan, emantzipatzea. arazu nun da duzur ustez.
nire ustez, lanien da itxien. Itxien pitien. Lan gutxi daula, orduan. Geri topatzekan momentun, Bai, azmukin. proatzo azmuin, bai. Bizimo berri bat, proa duta, zertatzen gero. Eta iriz, guztako altzak, ire semiek etxetik aldeitea inkoiz. Hombre, hain goizi, behak ikusiko inoiz alden gaun. Zenbat urte egin auskala. Hemen digo, 5 urtean nola izan gauzia. Hombre, pentsatzean nik aldago egela. Ez tornago txarrago, baina aldago ditu. Pero neako. Hombre. Tortini berriz buelti mateun da. Hori da. Pasako musela gau gertuko pasako. Ke ba, nola pasako ditu ba? A ber, hauke suerti egitzegan ordu. Bai, horiek. Pixkanaga lana sortuta, pixkana saltzen, aldatzen. Tortillei buelti matezan. Horiek, pixkanaga. Bueno, eta, zei kertu ezue ba? Ondogun aldean investigazioa. Bai, pentsatzen geniana baina egoera desberdin ezarek. Oso realitate desberdinek esan nahi dut. Uide nintzen. Zu ezemauz? Ni ondo. Bizidinamika asunto hori bastante ondo zonatzeik. Behaiek eskaintzi dabe etxe bizitza bat, gazti etxe bizitza bat ematezu dabe, lan sozialan truk, Hola, diruik ez dagoen gaztie, etxe bizitza bat ekutzeko aukeri izake dabe. Ederto. Nik ustea gu kaleko jendin gaitu gaituk eta... Bai. Zer musika gaina nina. Ekaina nina. Ondo, gauze interesantik gaitu genitxean. Bueno... Bai, azken binin kaleko jendik ikustek errealidade hori hola ekela eta, bueno, dana hartin bulti matezon. Hombre. Bai? Etxe bizitzak merkio jarri, oezela, plazie, daun bezala lagako deu. Hala! Urriko hilarte, aio! Aio! Venga! Vamos ya gure furgonetan, ilargiraino eta hueltan. Maite zaituzte gula esatera gatoz, vamos ya gure furgonetan.